Arratsalde on danori, plenuari hasiera emango diogu. Lehenengo puntua daukagu 2026ko urtarrilaren 27an egindako bilkurari dagokionen aktaren onarpena. Aldeko botoak, hau batez. Bigarren puntua, Elgoibarko udalaren kirol zerbitzuei eta kirol instalazioei buruzko araudi nagusiaren hasierako onarpena. Daukagu kirol batzordeko irizpena eta proposatzen diren akordioak hauek dira. Lehenengoa, Elgoibarko udalaren kirol zerbitzu eta kirol instalazioei buruzko araudi nagusia lehendabiziko onartzea. Bigarrena, barne araudi hori 30 egunez jendaurrean erakustea iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera, interesdunek egokitza jotzen dituzten alegazio eta iradokizun guztiak egin ahal izan ditzaten. Hala, aresta aipatu den 7.995 legeren 59. artikuluan ezarritakoen arabera, jendaurreko erakustaldia egiteko eperen barruan erreklamaziorik iradokizunik aurkezten ez baldin bada, araudia behin betiko onartutzat gertuko da. Ez da oinor, izan esateko orduan proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Hirugarrena, Elgoibarko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoa onartzea 2026-2028-erako. Kasu honetan daukagu antolakuntza batzordeko proposamena eta proposatzen dien akordioak honakoak dira. Lehenengoa, Elgoibarko udalerrian dirulaguntzen plan estrategikoa onartzea. Bigarrena, plana jendaurrean jartzea, interesatuei entzunaldirako aukera eskaintzea, ordenantzari buruzko erreklamazioak eradokizunak aurkezteko. Horretarako 30 egunez Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki taulan argitaratuko da. Erreklamazio eredokizun horiek korporazioak ebatziko ditu. Hirugarrena, reklamaziorik eredokizunok bestu ezean, plana behin betiko onartutza joko da, beste akordio bat hartzeko beharrik izan gabe. Norbait zerbait esateko? Bai. Aitziber? Bueno, hemen hiru aipamen egingo ditut. Plan estrategiko honek alde batetik aipatzen duena edo azaltzen duena da gobernu honen politika, inertziazko politika. Diru laguntzak tresna oso garrantzitsuak dira, egunean edo eguneratzeko edo behar diren beharretara egokitzeko, beharrei aurre egiteko, baina ikusten duguna da ez dela hausnarketa sakonik egin gai honen inguruan eta uste dugu plan hau egungo egoerara egokitu beharko litzatekeela. Bestalde batetik ikusten dugu ere bai tesoreka estrategiko bat, gai honen inguruan, badakigu plan hau berez dokumentu formal bat dela, baina baita ere bai da gai estrategiko bat, eta ez dator bat EH Bilduk planteatuko lukeen estrategiarekin. Eta gero azkenikan, gai honetan aipatzen diren diru laguntzak aurrekontutako laugarren puntua, laugarren kapituloko diru laguntzak dira, guk aurrekontuei ezetza eman genien, ez genutelako bat etortzen zuek egiten sartzen zituzuen lehentasunekin eta koherentzia mantenduz gai honetan ere ez eskatuko dugu. Beste norbait zerbait komentatzeko da kasue? Bozkatu egingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioa, kontra. Abstenzion. Osean, 9 alde, abstentzio bat, eta 7 kontra. Laugarren puntua, sexu jasarpenari, sexuan oinarritutako jasarpenari eta sexu orientazioagatiko jasarpenari aurre egiteko protokoloa onartzea. Kasu honetan daukagu antolakuntza batzordeko irizpena eta osokoari proposatzen zaizkion akordioak honakoak dira. Lehenengoa, Elgoibarko udalak sexu jasarpenari, sexuan oinarritutako jasarpenari eta sexu orientazioagatiko jasarpenari aurre egiteko duen protokoloa onartzea.
Eta bigarrena, erabaki hau, Elgoi Barko Udaleko langileen artarian argitaratzea, funtzio publikoaren estatu idazkaritzaren mendeko administrazio publikoetako berdintasun planen erregistrora bidaltzea. Zerbait komentatzeko da, kasue? Bozkatu ingo dugu orduan. Proposamenen aldeko botoak. Aho batez. Bosgarren puntua, Barne Ministerioarekin, Polizia Zuzendaritza Nagusia, lankidetza hitzarmena sinatzeko onarpena ematea, dokumentazioa eguneratzeko postu bat instalatzeko. Kasu honetan daukagu antolakuntza batzordeko irizpena eta proposatzen dien akordioak honakoak dira. Lehenengoa, Barne Ministerioarekin, Poliziaren Zuzendaritza Nagusia, lankidetza hitzarmena sinatzeko onarpena ematea, udal dependentzietan dokumentazioa eguneratzeko postu bat instalatzeko. Bigarrena, alkate Andreari, eroaren ordez jardungo duen alkate ordeari eskumena ematea udalaren izenean eta ordezkaritzan arestiko hitzarmena sinatu desan, eta hirugarrena, akordio honen egiaztagiria Barne Ministerioko Segurtasun Estatu idazkaritzari bidaltzea dagokion ondorioak izan ditzan. Bai, zerbait esateko? Aite behar. Bueno, guk uste dugu karneta ateratzea ez dela autu pertsonal bat, baizik eta obligazio bat, Espainiar Estatuak inposatzen digun zerbait da, gure identitatearen eta gure nazio izaera nazio izaera aukatzen diguna. Beraz, EH-entzat ez da onargarria inposatutako zerbaiti udal baliabideak eskaintzea. Udala gozatzen dugu 17 zinegotzik, eta horietatik 15 abertzalea gera, ez daukagu Espainiar kontzientziarikan. Eta guk uste dugu erabakietan ere bai horrek islada bat izan beharko lukela, gure identitatea zein den adierazita, eta beraz ez zaigu zuzena iruditzen udal administrazioa eta Espainiar Estatuko administrazioa maila berean jarri nahi izatea, edo gai hau tramite utz bat bezala saltzea eta kontra bozkatuko dugu. Beste hau zerbait gehitzeko? Zua bozkatuko dugu. Proposamenen aldeko botoak. Kontra. 10 alde eta 7 kontra. Seigarren puntua, 2025 ekitaldirako finantza kontroleko urteko planen berri ematea, Elgoi Barko Udaleko kontrolatzailea nagusiak egina. Hemen daukagu antolakuntza batzordeko proposamena eta erabaki hau hartzea proposatzen zaio udalbatzarrari. Bakarra, 2025 ekitaldiko finantza kontroleko urteko planaren berri ematea, proposamen honen eranskin gisa erantzita ondana. Ez badago ezer jarretuko dugu. 7. puntua, 2026ko martxoaren 8irako adierazpena. Bale, igual lehenengo irakurringo ditugu bisak eta gero eztabaida bat edo irekitzen dugu hitza hartzeko aukera. Azte zera zoitzi berta gero zukarian nahi irakurtzen duzu. Lasai. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna. Martxoaren 8an emakumeen egunean orain arte lortutako ospatzeko egunetik haratago, oraino iristeko borroka egin duten mugimendu feminista eta norbanakoen lana aitortzeko eta aurrera begirako erronkak mahai gaineratzeko eguna da. Ezinbestekoa da eskubideen aldeko borrokan, mugimenduaren antolakuntzak eta interpelazioetatik jendarte guztia inplikatzeko izan duen eraginaz mintzatzea. Zentzu honetan, instituzio honi dagokion ardura hartzetik aurkezten dugu adierazpen hau. Azken urteotan, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasun estrukturala ukatzen duten indarkeria matxista zalantzan jartzen duten eta feminismoa mehatxu bat balitz bezala gutxiesten duten diskurtsoen aurrerapen kezkagarri bat ikusten dugu. Diskurtso ukatzaileetatik harago
feminismoa urrunegi joan dela defendatzen duten ahots erreakzionarioek. Nola esan daiteke feminismoa urrunegi joan dela, oraindik ere soldata arrakala, sektore feminizatuen prekarizazioa edota eraiketa matxistak pairatzen ditugunean? Horrek erakusten du desberdintasunak eta egiturazko botere harremanak desagertarazteko borrokan jarraitu behar dugula. Diskurtso horiek benetako ondorioak dituzte eta historia gogorarazten digu, eskubideetan atzerakadak ez direla modu malkartsuan hasten, baizik eta gorrotoaren diskurtsoa normalizatuz, desinformatuz eta berdintasuna eta giza duintasuna bezalako oinarrizko printzipioak zalantzan jarriz. Horregatik, gure betebehar instituzionala da erantzunkizunez jokatzea. Esan bezala, oraindik ere soldata arrakala eta sektore feminizatuen prekarizazioa errealitate bat izaten jarraitzen du Euskal Herrian. 2025ko otsailean plazaratutako informe baten arabera, gizon eta emakumeen arteko soldata arrakala 16,57koa da, eta Euskal Autonomia Erkidegoaren eta 18,54 Nafarroan. 20 urteko beherako pertsonen artean arrakala 28,74 igotzen da, eta 75 urtetik gorakoen artean 25,57koa. Horrez gain, nabarmentzekoa da, emakumeen 24,8 lanbide arteko gutxienengo soldataren pareko edo hortik beherako irabaziak jasotzen dituzten bitartean, gizonen artean 100 hori ez dela 11,11ra iristen. Datu hauek mahai gainean jartzen dute, oraindik ere asko dagoela egiteko, orokorrean emakumeek lan baldintza okerragoak dituzte eta kontratuen behin-behinekotasun eta partzialtasun handiagoaren ondoriozko prekaritate indize handiagoa. Arrakala hau estrukturala da, emakumeek egiten dituzten lanak debaluatuta daude, balio gutxiago ematen zaie. Kategoria bereko langilek ez dute soldata bera jasotzen sektore ezberdinetan. Sektore feminizatu eta maskulinizatuen arteko soldata arrakala ematen da, eta askotan ematen diren datuek ez dute arrakalau ikustarazten. Soldata arrakalaz eta prekarizazioaz ari garela ezin aipatu gabe utzi zaintzaren inguruko eztabaida. Emakumeek beren gain hartzen jarraitzen duten zaintzen karga gehiena, ordaindua eta ordaindu gabea. Eta azken honek gainera, prekarizazio norabidea nabarmen hartu du. Krisi egoera honi egoki erantzungo dioten erantzun integralak premiazkoak dira, esparru eta maila guztietan, globaletik tokikoraino. Greba feminista orokorraren egunean aldarrikapen zehatz batzuk kokatzeaz gain, epe motz, ertain, zein luzeko dinamika batez hitz egin zen, eta horretarako herri akordio bat mahai gaineratu zen. Instituzioetatik herri akordio hori bideratzeko, gure herri zein herrialdearen errealitatera moldatzeko eta hori aukera eramateko baliabideak jartzea gure ardura da. Hori gobernantza feminista bultzatzea eta politika feministak mahai gaineratzean datza. Instituzioetatik ezinbestekoa da planteatutako aldarrikapenak alor konkretu bati, berdintasun alorrari, dagokion lana dela pentsatzeari eta lantzari ustea. Gure bizitzak baldintzatuko dituzten erabaki horiek zehar lerrokotasuna bermatu behar dute. Eta beraz erabaki horiek hartzen dituzten egiturek herri boterea eta gobernantza eredu berriak behar dituzte. Horretarako beharrezkoa da lehentasunak definitzeko begirada berri bat. Denon bizitzak erdigunean jarriko duen begirada hain zuzen ere. Mobilizazio ugari eta bi greba feminista izan ondoren, kaletako aldarria argia da, erabatekoa. Gure gizarteak justizian eta demokrazian aurrera egin dezan, beharrezkoa da, printzipio eta aldarrikapen feministak egitura eta politika instituzionaletan txertatzea. Beharrezkoa da, eraldaketa erradikalak gauzatzea. Feminismoa defendatzea, berdintasun politikoen zentraltasuna bermatzea eta beharrezko baliabide zorritzea ere bada. Emakumeek eta disidentziek beren segurtasuna, autonomia edo gizartean duten erabateko parte hartzea zalantzan jartzen ez dela bermatzea. Behar izan nabarmen eta erronka handiagoen aurrean, gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu behar du. Erakundeetatik ahalegin eta konpromiso hori aitortuz. Proposamenak eta aldarrikapenak jasoz, eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatu eta indartuz. Honekin batera, erakunde honek berretsi egin behar du eskubideen defentsarekin, indarkeria matxista mota guztiak desagertarrestearekin eta negazionismoaren aurrean atzera egiten ez duten eta autoritarismoaren aurrean amore ematen ez duten politika publikoen defentsarekin dugun konpromisoa. Horretaz guztiaz gain, beti bezala mugimendu feministek gure herri eta eskualdetan egingo dituen ekimen eta mobilizazioak babestu eta hauetan parte hartzeko deia egiten dugu. Horregatik guztiagatik, Elgoibarko udalak honako hau erabaki du.
Udal politika desberdinetan zehar lerrokotasun ikuspegia txertatzeko konpromisua aldagai desberdinen arabera, generoa, adina, jatorria, desgaitasuna, berezitako datuak bilduz arrakalak identifikatzeko. Berdintasun efektiboa lortzeko eta arrakalak saihesteko aukera berdintasunera bideratutako ekintza positiboak bultzatzea. Zaintza sistemari buruzko analizia eta estrategia publiko komunitarioak diseinatzeko zaintza mahai bat martxan jartzea. Errenta baxuenak dituzten emakumei ahalduntze ekonomikoa bermatuko dieten diru sarreren eskaera babestea, eskumena duten erakunden aurrean eta konpentsazio neurriak aztertzea eta artikulatzea. Indarkeria matxistari aurre egin behar dieten emakumei babesa eta laguntza ematea eta herriko talde feminista guztien artean eraso matxistei aurre egiteko protokolo bat gara dezaten sustatzea. Mugimendu feminista bultzatuko duen dinamikekin bat egitea eta martxoaren 8ko deialdiak babestea. Mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duten ekarpena eta lana aitortzea. Ariana, zuk irakurriko duzu. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berresten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da eta gizarte justu, aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabea. Gaur, ahotsa irmo altzatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko bere diskurtsoa sorokatzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun, diskurtso erreakzionario eta misoginoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkista zalantzan jartzea, nahasmendua sortzen eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dute eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat ere. Giza eskubide unibertsala da, aitortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea emakumeek, mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek batez ere. Diskriminazioa desagerrarazteko askatasuna zabaltzeko eta guztientzako aurrera bermatzeko. Berdintasunean ezten duen estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita indarkeria matxistaren biktima eta bizirik atera direnak aintzat hartzen, laguntzen eta entzuten dituena ere, izan ere, ozen eta garbi esaten dugu berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik eta indarkeria matxista desagerrarazi gabe ez dagoela guztientzako askatasunik. Martxoak 8an Euskal Udalek dei egiten diegu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartuta irmo egon gaitezen lortutako eskubideak defendatzeko eta atzera pausurik gabe berdintasun erreal eta eraginkorrerantz aurrera egiten jarraitzeko. Horregatik, Elgoibarko Udala konpromiso hauek hartzen ditu. Udal baliabide guztien bitartez diskurtso misogino eta antifeminista eta informazio faltsuen edapena geldiaraztea. Tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toksikoak desmuntatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea, talde feminista emakume taldekin eta tokiko beste eragileekin jarrera antifeministak identifikatzeko eta eteteko bizikidetza espazioetan eta komunitate virtualetan. Elgoibarko emakumeen ahalduntze helburu duten baliabideak eta egiturak zaintzea eta
blindatzea gure udalerrian berdintasun politikek aurre egitean jarrai dezaten. Dei egiten diegu herritarrei bat egin dezaten martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunean tokian antolatzen diren deialdi eta aldarrikapenekin. Bale, orain zerbait komentatu nahi badezue Aitziber. Tu, Ariana, pentsa dut ez esan diazula. Hoy traemos a este pleno una declaración institucional que no es un mero trámite, ni un gesto simbólico vacío. Es una reafirmación clara y firme de nuestro compromiso con la igualdad real y efectiva entre mujeres y hombres en nuestro municipio. La igualdad no es una meta abstracta, es algo que se construye cada día en nuestras calles, en nuestros centros educativos, en las empresas, en las asociaciones y en cada hogar del Goibar. Y también y sobre todo desde las instituciones públicas, porque tenemos la responsabilidad de liderar con el ejemplo. Esta declaración institucional parte de una convicción sencilla, pero profunda. La igualdad es una cuestión justa de justicia democrática. No hablamos de privilegios, hablamos de derechos. No hablamos de confrontación, hablamos de convivencia basada en el respeto, la corresponsabilidad y la dignidad. A pesar de los avances logrados en las últimas décadas, la desigualdad sigue teniendo el rostro de mujer. Persisten la brecha salarial, la feminización de los cuidados, la precariedad laboral, la infrarrepresentación en espacios de decisión y, en su forma más cruel, la violencia machista. Estas realidades no son cifras abstractas, son vidas concretas también en nuestro pueblo. Por eso, como ayuntamiento debemos reafirmar nuestro compromiso con las políticas públicas que impulsen la corresponsabilidad en los cuidados, garanticen espacios seguros y libres de violencia, promuevan la igualdad de oportunidades en el empleo y incorporen la perspectiva de género de forma transversal en todas las áreas municipales. Cara al 8 de marzo, creo que debemos reforzar 3 ideas fundamentales. La primera es que la educación en igualdad desde edades tempranas. Es clave trabajar con nuestros centros educativos para fomentar las relaciones basadas en el respeto, desmontar estereotipos y prevenir la violencia antes de que aparezca. La segunda es el reconocimiento del trabajo de cuidados. Necesitamos visibilizar y valorar el trabajo, muchas veces invisible, que sostienen mayoritariamente las mujeres. Y la tercera, la participación activa de la ciudadanía. El 8 de marzo debe vivirse en la calle, desde la pluralidad y el respeto. Hoy, desde este pleno, queremos enviar un mensaje claro. El Goibar es un municipio comprometido con la igualdad, con la libertad y con la dignidad de todas las personas. Mugimendu feministak kapitalismoak ezartzen dituen genero jerarkiari aurre egiten dio. Alde batetik egiturazko desberdintasun horiek salatzen ditu eta horiekin bukatzeko alegitzen da. Indarkeria, genero rolak, prekaritatea, aldiz, fasismoa eta bere ideiak sostengatu eta justifikatzen dituzten horientzat emakumeen borroka beraien privilegioen kontra dijoan zerbait da, beraz, berein estatus hori ez dute galdu nahi, eta ez diote beraien privilegioi uko egin nahi. Beraz, emakumeek jasaten dituzten indarkeria edo desberdintasun horiek ukatzeaz gain, gure erabaki pertsonalen, gure erabaki individualen ondorio bat bezala saldu nahi digute, ez? 2006ko lehen erailketa matxista izan dugu Euskal Herrian, eraso matxistei aurre egiteko borroka eta mobilizazioekin jarraitu beharra dago, ezinbestekoa da, alde batetik gure babesa eskaintzeko eta beste aldera begiratzen duten horiek, ondikan mantentzen duten konplizidade harreman horiekin bukatzeko eta horiekin apurtzeko. Gero bezalde batetik emakumeek botere esparruetan presentzia handitu dutela esatea edo nolabait oztopo simbolikoetan bakarrikan zentratzen baldin bagera, beste arrakala sakon batzuk eskutatu edo nolabait ikuste ezin bihurtzeko ere arriskua dago, ez? Lan prekarietatea, pobreziaren feminizazioa, ordaindu eta ordaindu gabeko zaintzen gainkarga,
emakume migratuek egoera, klase edo jatorriagatik bizi behar duten egiturazko indarkeria. Beraz, EH Bildurentzat bide formaletan edo konpromesu hutsetan gelditzea ez da nahikoa. Egiturazko arazoak konpontzeko presio kolektiboa uste dugu ezinbestekoa dela, instituzioetan eta baita ere gizartean, hau bizi dugun egoera hau normaltasunez ikusi ez dadin. Zeren eta berdintasuna lortzeko zentratu behar gara bizi baldintzen hobekuntzan eta esiliako ginateke batez ere arlo materialetik. Horregatik beharrezkoa da egoera ahulenean dauden pertsona horiek babestea eta udalean ezartzen diren politika eta zergen benetako eragina zein den ebaluatzea. Genero ikuspegia txertatzea egiten ditugun politika guztietan. Zeren eta emakume guztiak ez gaude egoera berdinean, emakume guztiak ez bera puntu beretikan abiatzen eta emakume guztiak ez diegu oztopo berdinei aurre egin behar. Eta horregatikan, errealitate guzti hauei lehenengo aitortu egin behar dira eta ikuspegi intersekzionalarekin lotutako politika publikoak dira erreklamatzen ditugunak. Bestela, berdintasuna bihurtzen da konsigna utz bat, nolabait gure kontzientziak lasaitzen dituen koartada bat bezala izango balitz bezala. Eta gaurkoan ere badezkagu bi adierazpen bozkatzeko, Eudelen manifestuak gizonen eta emakumeen arteko desberdintasuna hitz egiten du, batez ere, aukera berdintasunaren inguruan, baina ez dieltzen sakoneko desberdintasun horiek eragiten dituzten arrazo estruktural horiei. Hala ere, bai uste dugu gai honetan elkarrekin joan behar direla, batuta joan behar gerala, eta guk adierazpen hori ere babestu egingo dugu, baina gure buruari galtu beharko genioke adierazpen hauek zenbateraino aldatzen duten sisteman muga horretan edo sistematikan kanpo dauden emakume horien bizitz baldintzak eraldatzea. Hori da pixkat galdu beharko geniokera gure buruari. Horregatikan, martxoak 8ko emakumeen nazioarteko eguna eta baita ere martxoak 17ko greba orokorra bi mobilizazio egun garrantzitsu izango dira. Feminismoa eta emakumeen borroka mugimendu antifasistarik handienetakoa da, une honetan, eta jasaten ari garen oldarraldi horren aurrean, ez dugu etxiko emakume guztien askatasuna eta beraien eskubideak errealitate bihurtu arte. Bai, Andrea. Bai, eskerrik asko. Gaur guk martxoan 8ko Eudelen onartutako adierazpena ekarri dugu, oinarrizko printzipio demokratiko bat berresteko da. Emakumeen eta gizonen arteko benetako berdintasun eraginkorra. Eta gogoratu behar dugu, berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik. Diskurtso misogino eta antifeministak sareetan, edabideetan eta eguneroko bizitzan lekua irabazten ari dira eta une honetan hori bizitzen ari gera. Eskubide konkistatuak zalantzan jartzen dituzten diskurtsoak, nahasmendua sortzen dutenak eta indarkeria matxistaren existentzia ere ukatzen dutenak behin eta berriz entzuten ditugu. Horren aurrean, erakundeok ezin dugu beste aldera begiratu. Jarrera argia izateko bete beharra dugu. Gure adierazpena Eudeletik datorrena ikuspegi instituzional arduratsu eta irmo batetik dator. Ez militantziatik, udal gisa dugun agindu demokratikotik baizik. Berdintasuna giza eskubide unibertsal bat dela defendatzen dugu, ez ideologia gisa, ez da alderdi agenda gisa ere. Eta horregatik jartzen dugu harreta, gorroto diskurtsoen edapena geldiarazten, berdintasun baliabideak babesten, tokiko eragileekin lan egiten eta emakume bakar batek ere bere eskubideak zalantzan jartzen ez dituela bermatzen. Oposizioak bere adierazpena aurkeztu du. Guk gure proposamenaren alde bozkatuko dugu. Usten dugu argia delako, euskal esparru instituzionalarekin koherentea delako eta egon behar dugun lekuan kokatzen gaituelako, hau da, eskubideen, demokraziaren eta pertsona guztien askatasunaren aldean. Martxoak 8 ez da zatitzeko eguna, baizik eta gogorarazteko berdintasunean egindako aurrerapenak ez direla automatikoak. Gaur, udal gisa, argi eta garbi esaten dugu ez dugula atzera egingo.
aurrera egingo dugula berdintasun erreal eta eraginkor baterantz, ambiguotasunik eta pitzadurarik gabe. Amaitzeko, nahi dugu herritar guztiak animatu, 18 inguruan antolatuko diren ekintza eta elkarteratze guztietan. Bigarren txanda baten zerbait komentatu nahi duzue? Ez, bozkatu ingo ditugu orduan bi testuak. Bozkatuko lehenengo EH Bilduren proposamena. EH Bilduren proposamenaren aldeko botoak, kontra, 7 alde eta 10 aurka. Eta orain gobernu taldeak aurkeztutako proposamena. Proposamen honen aldeko botoak, hau batez. Eta 8. puntua eskariak eta galderak. Zerbait komentatzeko dakazue? Bate. Bokatu ingo dugu pleno orduan.